Gaurko helburua pixka bat, gaurko prentsa horrekoan helburua zen, Piratek 2012 urtean, aurten 10 urte beteta, ba, flamenkan eta azten guztian egingo dugun musika eskaintzaren berri ematea da, ez? Orduan, aurten gauza inpartente pare bat. Lehenengoa, Piratek 10 urte betetzen dituen enean, abesti bat egin dugu. Abesti hori, Donostiako estena lokaleko musika talde horren izena eskakitan da, iruditzen zaigu dela oso talde freskoa, indar handia duena eta kalitate handikoa, eta azkenean gu oso pozik daude ba, beraiek oparitu diguten produktu horrekin, eta pues, urrezko brotxe hori edo jartzeko, ba, diogu sortea izan da, pues, Gaztelumentara nahiek letra egin dutela, eta bueno, dutze egu pixka bat, izan dela oso produktu txukuna, eta jendeari asko gustatuko zaiona. Gero bestalde batetik berrikuntzetan sartuta, Donostiako musika kolektibo ezberdinek planteamendu bat egin digute, planteamendu hori DJ formatutan dator, azte osoan egongo diren musika eskaintza hori DJ osatuta egongo da, pasako dira hemendikan bai Nimuko kolektiboko jendea, Bukosiko jendea, DJ Pata, DZ, Stepi Batson System, Geloadores del Bersoko DJ-are izango da gure artean. Eta bueno, azkenean egin duguna da beste jende batentzako edo nahi duena entzako eskaintza musikala. Bertan guk positiboen baloratzen duguna azkenean da pues, Piraten mugimenduak gero eta aportazio gehiago jasotzen ari dela bere egunerokotasunean eta horren ondorioz pues, ari gara pixka flipatzen lortu ahal izango dugun bartengo egitea dagoarekin, ez?